Bueno, arratsaldeon, ongi etorri, eskerrik asko gonbitagatik. Ni Gipuzkoarra naiz, Zarautzen jaioa, orduan, nire euskalkia daukat eta espero dut denek ondo ulertzea, baina zerbait ez bada ulertzen edo galderarik baldin badaukazue, altxa eskualasai eta galdetu. Nik gaur azalduko dizuet pixkat ni nola egin naizen astrofizikaria, nik ze ibilbide eraman dudan eta ze ikerketak egin ditudan, ze astrofizika mota egiten dudan, ze mota ezberdinak daude, gai ezberdinak daude, bai? Norbaitek astrofizikaria izan nahi badu, adibide bat edukitzeko, baina ez da aukera bakarra, ez da hartu daitekeen bide bakarra. Nik Espainian egin ditut nire ikasketa guztiak, orduan unibertsitatera iristerakoan, institutoa edo lizeoa bukatu ondoren, han 4 urteko gradu bat egin nuen fizikan. Fizikan lizentziatua naiz. Eta gero master bat egin nuen Euskal Herriko Unibertsitatean, Bilbon, astronomiari buruz, zientzia planetarioei buruz lanean hasi nintzanean, ze doktorego ikasketak ere egin ditut. Astrofizikari zarela esaten da normalean doktorego ikasketak egin dituzunean eta doktore titulua lortu duzunean. Gero, doktoratua lortu eta gero, zientzian orokorrean, baina astrofizikan noski, oso ohikoa da ia derrigorrezkoa kanpora mugitzea. Beste herrialde batetara joatea eta 2 urte ikerketan aritzea kanpoan. Nik Frantzian egin nuen, Parisen. Sorbonako unibertsitateren parte den gaur egun, ze garai haretan ez, baina Pierre eta Marie Curie unibertsitatean, Parisen. Orduan, azalduko dizuet gero pixkat aurrerago zer egin nuen doktoregoa egiten ari nintzen bitartean, zer egin nuen Parisen eta zer egiten dudan orain. Orain berriz Euskal Herriko Unibertsitatean naiz, Bilboko Ingeniaritza Eskolan, eta han lanpostua daukat 3 betebeharrekin. Lehenengo irakastea, fizikako irakaslea naiz, unibertsitatean lehen urtean dauden ikasleentzat. Ikertzailea ere banaiz jarraitu behar dut astrofizikan ikertzen, eta gero dibulgatzaile papela ere betetzen dut eta horregatik nago gaur hemen, adibidez. Ikerketa egiten dut talde baten barruan. Ze normalean gaika biltzen gara eta talde baten parte izaten gara. Eta neurea da Euskal Herriko Unibertsitateko zientzia planetarioen taldea. Izenak dioen moduan zientzia planetarioak, planetekin lotutako ikerketak burutzen ditugu. Eta hor irudian ikusi dezakezuen moduan, aurtengo irudi bat da, 21 pertsona gara. 5 emakume, beraz gutxiengoa. Baina bagaude, emakumeok ere zientzia eta astrofizika egin dezakegu eta gizonak bezain ondo noski, edo hobeto batzutan. Zer ikertzen dugu guk taldean orokorrean? Izenak dioen moduan, zientzia planetarioak. Zientzia planetarioak hartzen dute eguzki sistemako planeta guztiak lurra izan ezik. Ze lurra uzten diegu meteorologoei, edota beste ikertzaileei. Eta galdera hau zuek gazteak zaretenez, agian ez dauka zentzu gehiegi, baina zenbat planeta daude eguzki sisteman? Lurra kenduta 7, lurra kontatuko bagenu 8. Hau da, Pluton, ez dugu planeta kontsideratzen, eta orduan guk ez dugu Pluton aztertzen. Ze eguzki sisteman planetez aparte badaude planeta nanoak, asteroideak, eguzkia, noski, eta bar. Eta planeta batean gauza asko ikertu daitezke, adibidez geologia, Marte, lur azala daukanez, solidoa denez, geologia badauka, eta Euskal Herriko Unibertsitatean badago talde bat Marteren geologia aztertzen duena, baina guk ez. Guk atmosfera ikertzen dugu.
gure taldean, fenomeno atmosferikoak ikertzen ditugu beste planetetan. Adibidez, aurorak. Ea badauden aurorak beste planetetan. Hor lehenengo irudian lurra ikusten duzue, kanpotik nola ikusiko litzateken aurora berde bat. Gure lurrean argi hori berdea da eta gure begiek ikusi dezakete, Saturnon edo Jupiterren askoz energia handiagoko fenomenoa denez, igortzen duten argia ultramorea da. Eta gure begiek ez dute ikusten. Baina instrumentuak baditugu, kamera bereziak baditugu, hoiei irudiak atera eta aurora ultramoreak ikusi ahal izateko gero argazkietan eta irudietan. Badakizuen nola sortzen diren aurorak? Zerrek sortzen dituen? Ez. Badakizue gure lurrak, gure planetak, eremu magnetikoa daukala. Imanak erakartzen dituen indar hori, ez dena ikusten, baina bi iman elkarren ondoan jartzen ditugunean nabaritzen dugun hori. Lurrak, eta beste planeta askoek, badaukate horrelako eremu bat bere inguruan. Eta unibertsotik datozen partikulak, batez ere energia handia dutenak, horra sartzen direnean, harrapatuta gelditzen dira eremu magnetiko horretan, eta nahi eta nahi ez jarraitu behar dute derrigorrez eremu magnetikoaren bidea. Eta eremu magnetikoa gure lurrean, eta baita Saturnon eta Jupiterren, sartzen da edo irtetzen da poloetatik. Eta orduan, unibertsotik datozen partikula kargatu horiek, batez ere eguzkitik etortzen direlak, lurrera hurbiltzen direnean, lurraren eremu horrek hartu egiten ditu eta poloetara eramaten ditu. Poloetan erortzen direnean, gure atmosferan, lurreko atmosferan sartzen direnean, bertan dauden molekulak eta partikulak talka egiten dute, elkarrekintza dago, eta horrek argia igorri dezake. Eguzkitik datorren partikula eta gure atmosferako partikulak talka egiten dutenean edo elkarrekintza bat daukatenean. Energia motak ezberdinak dira, energia kantitateak ezberdinak dira, hori lurrean gertatzen denean, edo Jupiterren gertatzen denean. Eta horregatik, igortzen den argia ezberdina da. Ikusgaia edo ikusgorra gure planetan, aurora berdeak, moreak ditugu, baina ikusi ditzakegu, eta askoz energia handiko argia, ultramorea, Jupiterren eta Saturnon. Denak, erakutsi ditudan hauek, poloetan. Baina badago planeta bat, bere eremu magnetikoa poloetan sartu edo irten egin beharrean, eremu hori makurtuta, inklinatuta daukana, eta beraz, latitude beheragoetan sartzen dira partikulak. Poloetan sartu beharrean, hemendik edo sartzen zaizkio. Eta aurorak poloetan ikusi beharrean, ikusten zaizkio hemen alboan. Badakizu zein den? Neptuno. Neptunok ez dauzka aurora boreal edo australak, ez ditu poloetatik gertu, baizik eta eguzkira begirako aldean edo bestaldean begira. Etzan da bezala daukalako bere eremua. Horrelako fenomenoak ikertzen ditugu. Zer gehiago? Meteoroen erorketa. Badakizue bereizten zer den meteoro bat eta zer meteorito bat? Ze hori akats nahiko ohikoa izan ohi da. Meteoroa da, oraindik atmosferan erortzen ari denean, gure atmosfera zeharkatzen ari denean, eta normalean erretzen egoten dira gorputzoiek. Asteroide puxketak, harriko eskor txikiak, kometa baten zati bat, eta gure atmosferara erortzen denean, erretzen hasten da, subola batean bihurtzen da, eta hori da ikusten duguna, adibidez, ezkerreko irudian. Haundia bada, eta atmosfera guztia zeharkatu ondoren azalera iristen denean, oraindik harriren bat badago, bizi iraun badu, horri meteorito deitzen zaio. Egunero erortzen zaizkigu meteoroak. Baina gehienak atmosferan erretzen dira, deusesten dira, eta ez dira lurra azalera iristen. Eta orduan ez dute kalterik egiten. Lurrera iristen direnean, orduan deitzen diegu meteorito. Eta noski, lurrera erortzen badira, beste planeta guztietara ere bai. Gehienak Jupiterrera haundiena delako eta masa gehiago daukalako. Eta bai, jakingo duzue, gravitate indarrak erakarri egiten duela zenbat eta masa gehiago izan.
Orduan, Jupiterrek erakartzen ditu guganantz datozen harri-zati gehienak. Eta nolabait babestu egiten gaitu meteoro gehienak Jupiterrera erortzen direlako. Erortzen direnean, goian eskuinetan ikusten duzuen irudi horretan bezala, argi flashak ikusi ditzakegu. Meteoroa Jupiterren hodeian erori denean, goiko irudian ikusten den moduan, argi dizdira bat egon ohi da eta irudietan harrapatzen baldin badugu, badakigu zerbait erori dela. Eta ondoren, beste irudi ikuskorretan hartzen baldin baditugu argazkiak, askotan hodeietan utzi duen zuloa ere ikusi dezakegu. Egun batzuk irauten du zulo horrek, eta isten joaten da, hemen sekuentzia honetan ikusten duzuen moduan. Hori ikertzen, jakin dezakegu erori den meteoroa zein tamainatakoa den, adibidez. Zein abiadurarekin erori den, eta bar, horrelako parametroak lortu ditzakegu, eta hori da gure taldean egiten dugun gauzetako bat. Baina gehien egiten duguna gure espezialitatea da haizeen abiadura neurtzea. Planeta ezberdinetako haizeak. Hemen adibidez, Saturnoren irudi bat erakusten dizuet. Saturnok ez dauka Jupiterrek bezala hodei egitura asko, nahiko leuna da, baina noizbehinka batzuetan irtetzen zaio horrelako hodei egitura handi bat, ekaitz bat. Eta ekaitz horrek planeta guztiari bira eman diezaioke. Horrek noski bertako haizeak aldatzen ditu eta moldatzen ditu. Orduan guk egiten duguna da, ekaitza gabe hartu irudiak eta haizeen abiadura neurtu, ekaitza daukaten irudiak hartu, haizeak neurtu eta ikusi ea aldaketarik egon den. Eskuineko grafikoan erakusten dizuet iparpolotik, 80 graduko latitudetik, egopolora, minus 80 graduko latitudera, haizeek zenbat balio duten Saturnon beherantz goazen heinean. Goiko polotik gertu, zeroan hasten da nahiko gertu, eta haizeak handitu egiten dira, indartsuagoak dira, 20-50 metro segundura arte. Eta ikusten duzuen moduan erdian, 0 latitudean dauzka haize maksimoak, abiadura handienekoak. Marra gorria, lerro gorria jarraitzen baldin baduzue, grafikaren ardatza unitate batzutan dago, metro segundutan, baina ohituago gaudenez, uste dut, kilometro orduetan pentsatzera, Saturnoren ekuatorean, hor gutxi gora bera irudian zonalde iluna beltza den horretan, haizeak doaz 1600 kilometro orduko abiaduran. Kotxean 120 hartzen ditugu, 130. Saturnok 1600 kilometro orduko haizeak ditu normalean. Ekaitz bat ateratzen denean, neurri urdinak jetxi daiteke haize hori 900 kilometro ordutara. Baina oraindik jarraitzen du izaten 900. Atmosfera guzti hori mugitzen da abiadura horretan. Ekaitz horrek gainera, erakutsi dizuedan ekaitz horrek Saturnon, izan zituen hemen behean ikusten duzuen moduan argi dizdira batzuk, noizbehinka. Oso gutxi ikusi daiteke, oso ahula izan zelako, baina hemen bi geziak dituzuen irudi honetan, eskuinetarako gezian ez dago argi urdinik, puntu urdinik, ezkerretan bai. Ikusten duzu ezberdintasuna? Hori da tximista bat Saturnon. Ekaitza elektrikoa delako. Eta hemen lurrean ditugun tximisten modukoak Saturnon ere ikusten direlako. Beste energia batekin, beste distira batekin, baina Saturnon ekaitz elektrikoak badaude, tximistak badaude, eta guk kontatzen ditugu ea non, zenbat, zein energiarekin, eta bar, eta bar. Ekaitzak neurtzen ditugun moduan, denok jakingo duzue ziurrenik ezaguna delako, Jupiterrek badaukala ekaitz berezi bat, hor ikusten den naranja gorri ahul koloreko zurrunbilo hori, bortize hori, euskeraz orban gorri handia deitzen dena. Orain dela 200 urtetatik existitzen da, gutxienez.
Galileok ja 1600 urtean ikusi zuen eta esan zigun hori hor existitzen zela. Guk neurtzen dugu ea haizea zenbat abiaduran doan ekaitz horretan, orban gorri horretan. Neurtzen dugu bere tamaina, ea denboran zehar handitzen den, txikitzen den eta zergatik. Kolore aldaketa daukan ala ez. Eta gero hori dena zergatik izan daiteken, ze konposatu kimiko egon daitezken bertan, ze elkarrekintza erreakzioak eman daitezken Jupiterren, eta ea guk lurrean ezagutzen dugun kimika berdina den ala ez. Bai? Eta azken urtetan asko egiten duguna da ordenagailuak erabili simulatzeko, erreproduzitzeko. Zuk ordenadore kode bati, modelo edo eredu bati, esan aldiozu, fisikaren legeak dira hau eta hau. Atmosfera batek lege guzti horiek bete behar ditu. Nik badakit Jupiterren haizeak abiadura hau duela. Badakit atmosferak temperatura hau duela. Esaidazu, ordenagailu bitartez, zein presio, adibidez, egon behar den. Edo beste magnitude batzuk. Eta horrela ordenagailuak egiten ditu simulazio batzuk, hemen urdinean, berdean, gorrian ikusten diren hauek, eta konparatzen ditugu errealitatean ikusten dugun argazki edo irudi batekin. Eta horrela saiatzen gara presio hori, ez ezaguna dena, ateratzen. Irudia eta ordenagailuak dioena berdina dela, ordenagailuak esaten didan presioa izango da benetan Jupiterren egongo dena. Ez dut lortu ordenagailuz simulatzea presio hori ondo, probatu beharko dut beste balio batekin. Eta horrela probak egiten, ordenagailuak ematen didan simulazioa eta nik irudietan ikusten dudan Jupiter berdina izan arte. Parametro batzuk neurtu ditzakegu zuzenean, haizearen abiadura adibidez, baina beste batzuk atera behar ditugu zeharka, ordenagailu simulazioak erabilita adibidez. Ekaitzak esaten dudanean, ez duzu ezertan pentsatu euria. Hemen lurrean ekaitzaz hitz egiten dugunean, askotan euri ekaitzak dira eta busti egingo ginateke. Baina Saturnon, Artizarran, Venusen, Marten eta bar, ekaitz deitzen diogu hodeiak zurrunbilo bat osatuz egotea. Bueltak, bere buruari bueltak ematen dion egitura batetan egotea. Tarduan hau adibidez da Saturnoko iparpoloa, hor ikusten duzuen nola hexagono forma bat daukan. Hexagono forma hori beti dago hor, Saturnon, eta bertan sartuko lirateke 4 lur planeta. Ikaragarrizko handia da, 15.000 kilometro, 30.000 kilometrogatik bidertuta. Eta ikusten duzue hexagonoaren erdian borobiltxo bat? Borobiltxo hori, misio espazialei esker, ze NASAk Cassini misioa, Cassini espaziontzia izan zuen, ja bukatu da misio hori, baina misio hori Saturnoren inguruan biraka egon zen, Saturnotik gertu, eta horrelako irudiak igortzen zizkigun, bidaltzen zizkigun. Hau, hemen eskuinetan ikusten duzuen ekaitz hori, zeguk deitzen diogu ekaitza, naiz eta agian ez daukan euririk azpian, baina da hodei egitura bat bere buruari bueltaka, denbora guztian, hori da eskerretako irudian ikusten den borobiltzo txiki hori karratuaren barruan. Eta horrere, haizeak neurtu daitezke, egiturak formaz nola aldatzen duten, noiz azaltzen den hodei txiki bat eta noiz desagertu, eta bar, eta bar. Hori orokorrean gure taldean egiten duguna, eta orain azalduko dizuet pixkat, nik konkretuki egin dudana. Doktoregoa egiten hasi nintzenean, eta masterra ere, zen ere garaian eta Espainian bi gauza horiek batera hasi altziren, orain ez, hasi nintzen ikertzen Artizarrean, Venusen, hegopoloan dagoen ekaitz bat, zurrunbilo bat. Zurrunbilo polarra deitzen diogu, poloetan dagoelako. Dago bat hegopoloan eta beste bat iparpoloan, baina nik aztertu dut hegopolokoa. Zergatik Artizarrarena? Erakutsi dizuedan Saturnorenak beti forma berdina daukalako. Barruko hodeiak bai sortu eta
desagertu daitezke, baina gutxi gora bera beti berdina da, borobila, hexagono baten barruan, eta bar. Baina artizarrekoak forma aldatzen du, bere itxura aldatzen du egunero. Eta ez dakigu zergatik, eta ez dakigu aurre esaten bihar ze itxura izango duen. Ze ez dakigu ze legeri jarraitzen dion. Ez dakigu nondik ateratzen duen energia hori. Ze da, zabalean, horizontalean daukan tamaina, da Europa bezain handia. Eta altueran daukan tamaina, da gutxienez, guk dakigula, 20 kilometro. Eta gogoratzen dizuet, Everestak dituela 9. Orduan, nik nire masterra eta doktoregoa hasi nituenean, hasi nintzen egitura hau aztertzen. Ea zein forma hartzen zuen, ea zenbat alditan zen zirkulu bat, zenbatetan elipse bat, zenbatetan forma irregular bat deskribitzeko zaila dena. Neurtu nituen bere abiadurak 2 altuera ezberdinetan. 60 kilometroko altueran, azaletik gora, edo 40 kilometrotik, lurrazaletik 40 kilometrotara. Hau da, altuera batetik bestera 20 kilometroko ezberdintasun hori dago. Egun ezberdinetan, zurrunbiloak forma ezberdina zeukanean. Saiatzeko asmatzen edo jakiten zergatik aldatzen den horrela. Eta prozesua, haizeak duen abiadura neurtzeko prozesua oso sinplea eta oso intuitiboa da. Ez da matematika gehiegirik behar. Lehenik eta behin, irudiak prestatzen ditugu. Horre eskerretan daukazuen lehenengo irudia da, Venus Express misioak, kasu honetan, Venusin inguruan biraka egontzen misio bat, misio horrek bidaltzen zizkigun irudiak, originalak, eskerrekoa. Baina ikusten duzuen nola irudi horrek akatsak dituen, goiko zatia errepikatuta dago, baditu horrelako lerro vertikalak gure egitura oso ondo ikusten uzten ez dutenak, eta bar, orduan lehenengo egin behar duguna da, zuzendu. Akatsoiek zuzendu eta kendu. Eta irudiak ematen dizigun ardatz vertikala eta horizontala, ahal bada, zentzua daukaten beste ardatz batzuetara pasa. Adibidez, longitudeak eta latitudeak erabilita. Planetaren beste zati bat aztertzen egongo bagina, latitudeak halko genituzke jarri vertikalean, longitudeak horizontalean, eta mapa mundi bat lortu. Lurrean hainbestetan ikusi ditugun mapak bezalakoa. Baina orain poloa aztertzen ari naizenez, niri gehiago interesatzen zait, poloa maparen erdian egotea, hortik urruntzen naizela latitudeak aldatzea, eta zirkulu batean nagoenean, zirkulu horretan zehar longitudeak aldatzea. Horri deitzen zaio proiekzio polar bat egitea. Eta gero, azken pausua, 3. eta azken irudia lortzeko, izango litzateke, nik ikusi nahi ditudan egitura horiek gehiago kontrastatzea. Erdiko irudian puntu txuriak, pixel txuriak direnak, are txuriago egitea, beltzak direnak, are beltzago egitea, diferentzia handitzea, ze horrela hobeto ikusiko dut daukan S alderantzizko S forma hori edo beste forma bat. Formak ondo identifikatzea interesatzen zaigu, 2 irudi konparatuko ditugulako, eta 2 irudi horietan saiatuko garelako esaten. Hemen ikusten dudan egitura hau, hemen ikusten dudan puntu txuri hau, beste irudian da hau. Puntu txuri hau, berdin puntu txuri hau. Neurtu ditzaket bere posizioak, eta beraz jakin zenbat mugitu den, zenbat desplazatu den. Eta instrumentuak esaten didanez, zenbat denbora pasa den lehenengo iruditik 2. irudira, badakit zenbat metro egin dituen, badakit zenbat denboran, zatiketarekin abiadura daukat. Eta orduan, ordenagailu batek laguntzen zaitu erabakia hartzera, eta esatera, puntu txuri hau da? Nik uste baietz, nik uste ez, badaude beste puntu txuri batzuk, kandidato hobeak direnak, hautagai hobeak direnak, orduan. Ordenagailuak laguntzen zaitu erabaki hori hartzera, baina banan identifikatuz neurriak bukatu dezakegu abiadura mapa batekin. Hor ikusten diren gezi bakoitza da abiadura bat, neurtutako abiadura bat. Eta hori errepikatzen da dituzun forma eta egun ezberdinetan, eta horrela badakizu
Hegopolo horretan, Artizarraren hegopolo horretan, haizeak nola mugitzen diren. Zein abiaduran eta norantz. Teknika hau ez da zaila, azkenean abiadura lortzea da, irudiak konparatzea eta desplazamentua zati denbora. Noski, badaude beste teknika batzuk, beste parametro batzuk lortzeko, adibidez, temperatura lortu nahi dugunean, asko zailagoak direnak, eta hori hemen ez naiz jarriko esplikatzen. Irudiak konparatu beharrean, egin behar duguna da, espektruak aztertu, badakizu zer den espektru bat, espektru elektromagnetikoa? Ez. Guk begiratzen baldin badugu edozein lekutara, adibidez, Artizarraren hegopolora, bai? Nik egin dezaket nire begiekin, eta orduan ikusiko dut argi ikuskorra, nire begiek detektatu dezaketena, edo egin dezaket kamera infragorri batekin. Eta orduan kamera horrek erakutsiko dit argi infragorria. Edo egin dezaket kamera ultramore batekin. Edo eta X izpiak neurtu ditzaken kamera batekin, eta bar, eta bar. Bai? Orduan, argi mota ezberdinak aztertzen baldin baditugu, eta nik baldin badakit, X izpietan hau da iristen zaidan argia. Ultramorean hau da iristen zaidan argia. Ikusgarrian beste hau. Ultramorean beste hau. Infragorrian beste hau. Eta orduan, hor behan ikusten duzuen grafiko horretan daukaguna da, argi mota ezberdinetan, argi asko edo gutxi jasotzen dugun. Eta horri deitzen zaio espektru bat, objektu baten espektrua. Batzuk, infragorrian gehiago igorri dezakete eta seinale gehiago jaso dezakegu eta ultramorean gutxiago. Edo alderantziz, ultramorean gehiago, infragorrian gutxiago. Eta orduan horrekin jolastu dezakegu. Ze espektru horretan informazio pila badago. Ze temperatura daukan objektu horrek, atmosfera batean baldin bagaude, ze partikula egon daitezkeen hor, ze osagai kimiko dagoen hor, partikularen tamaina, partikula zein altueratara egon behar den, eta bar, informazio pila badago. Baina noski, espektru bat daukasunean, informazio hori jasotzea, atzera bidea egitea ez da hain erresa. Eta horregatik, diot, teknikak, espektruetan oinarritutako teknikak zailagoak direla, hor bai jakin behar da astrofizika pixka bat gehiago beste adibidean baino, baina lortu dezakegu adibidez, nik nire doktorego ikasketetan egin nuen moduan, egitura honen temperatura lortzea altuera ezberdinetan. Hor eskuinean ikusten dituzuen 9 irudi horietan, goian eskerrean hasita da atmosferan goian. Eta hor ez da ezer ikusten. Dana da zarata. Seinale asko eta gutxi, baina nahaztuta. Eskuinerantz mugitzen garenean, pixkat beherago jatsi gara atmosferan, eta gero eta gerago, gero eta beherago, gero eta beherago. Beheko erdiko irudira iristen garen arte, hori da aztertu dezakegun altuerarik baxuena, eta hor ja ikusten ditugu zonalde batzuk ilunago, hotzago, eta beste zonalde batzuk dizdiratsuago, temperatura altuagoa dutenak. Eta badakigu zenbat altuera, zenbat temperatura, 180-tik 260 kelvinetarako diferentzia dagoelako. Eta noski, hau egin daiteke, egun ezberdinetan ikusteko ea egun batetik bestera temperatura aldatu den. Eta aldatu baldin bada, saia gaitezke pentsatzen zergatik. Zer gertatu da hor? Zerrek egin dio temperatura aldatzea? Atmosfera mugitzen delako eta atmosfera beherantz joaten delako? Atmosfera gorantz datorrelako? Alderantziz, beste nonbaitera joan delako odei hori? Horrelako interpretazioak ateratzea da azken pausua, baina horretarako behar duzu informazioa. Temperaturari buruz, abiadurari buruz, presioari buruz, eta beste hainbat aldagaiei buruz. Doktoregoa bukatu ondoren, esan nizuet, joan nintzen 2 urtez Parisera. Parisen, egon nintzen talde batean, non simulazio numerikoak egiten adituak diren. Eta bertan, 2 urte horietan saiatu nintzena da, Artizarraren hegopoloko zurrunbilo hori, ekaitz hori, ordenagailuz simulatzen. Lortu nuen? Ez. Ikusten duzuen, ezkerretan ikusten dituzuen egitura dizdiratsu horiek, ez daude hemen ordenagailuzko simulazioan. Baina zer dago eta zer lortu nuen lehenengo pausu bat behintzat? Ikusten duzue ordenagailu simulazio horretan nola hegopoloak batez ere kolore urdina daukan, temperatura baxuagoak, baina zonalde urdin horren zentroa, erdia,
pixkat berdeagoa da. Bai? Begiratzen baldin badituzue temperatura balioak, horrek esan nahi du erdigune hori pixkat beroagoa dela. Temperatura pixkat altuagoa daukala. Bale? Eta hori da ere, benetako irudietan ikusten duguna. Zonalde dizdiratsuaren beroaren erdian egiturak daude, eta hori ez dut lortu ordenagailuz simulatzea, baina egitura dizdiratsu horien inguruan ez aldago zonalde askoz ilunago bat, hotzago bat. Orduan, hori lehenengo aldiz simulatu genuen guk Parisen. Ze aurretik inork ez zuen lortu. Orduan, ez da perfektua, oraindik lana dago egiteko, baina lehenengo pausua bai lortu genuen. Temperatura ez da simulatu daiteken gauza bakarra. Simulatu daiteke, eskerretan hor ikusten den moduan, Saturnoren abiadurak, haize abiadurak. Edo hemen eskuinetan, Marteko ur kantitatea. Marteko leku ezberdinetan zenbat ur lurrun dagoen gas moduan ura atmosferan. Bai? Zuk ordenagailuari informazio bat ematen baldin badiozu, berak emango dizu beste hau. Zuk hau ematen baldin badiozu, emango dizu bestea. Orduan, guri interesatzen zaigunaren arabera, nire kasuan temperatura zen, baina beste kasu batzutan ur lurrun kopurua da, sartu beharko diozu informazio bat edo beste. Eta horrekin jolastu. Eta, bueno, Parisetik bueltatu nintzenean, esan dudan moduan, berriz ere Euskal Herriko Unibertsitatera bueltatu nintzen, eta orduztik, duela ia 6, ia 7 urte, fisikako irakaslea naiz, artizarra ikertzen jarraitzen dut, eta esan dudan moduan, dibulgatzailea ere banaiz. Eta ez dakit, duela pare bat urte, enteratuko zineten, Euskal ikertzaile batzuk edo talde batek lortu zuela izar bati eta exoplaneta bati euskal izenak jartzea. Gu izan ginen, taldearen koordinatzaile ni izan ginen, eta exoplanetari GL486b izena zeukan planetari zu izena jartzea lortu genuen, eta bere izarrari, ze exoplaneta horrek izar baten inguruan bueltak ematen ditu, gar. Beraz, zu eta gar ditugu. Marten badaude leku batzuk geologiarekin lotuta euskal izenak dituztenak, baina izar eta exoplanetetan eguzki sistematik kanpo hauek dira bakarrak. Hauek dira ofizialki mundu guztian euskaraz ezagutzen diren, nahi dut esan, mundu guztiak erabili behar dituela euskal izenak. Izar eta exoplaneta hauentzat. Exoplanetak zer diren bai, ez? Guk gure eguzki sisteman ditugun 8 planetak dira, beste guztiak exoplanetak. Bale? Gorputz aldetik berdinak dira. Gauza da, gure txilborra begiratzea gustatzen zaigula, eta orduan gureak dira planetak eta besteak dira exotikoak. Bale? Baina astronomia aldetik gauza berdina da. Gorputz bat, izar baten inguruan biraka. Bale? Hemen ikusten duzue adibide bat, non erdiko puntu horretan izar baten ikonoa edo jarri da, jakiteko hor izarra dagoela, baina noski ez duzue izarra ikusten, izarra tapatuta dago. Erdigune horretan dena beltza da. Ze izarraren argia ikusiko bagenu, itxutu egingo gintuzke, eta ez genituzke inguruan dauden planetak ikusiko. Baina ikusten dituzue hor 4 edo 5 planeta izarraren inguruan biraka? Hau da, irudi erreal bat, ez da ordenagailuz eginda. Hau, benetakoa da. Baina hemen ikaragarrizko sortea izan genuen. Ze normalean izar bati begiratzen diogunean, normalena ez da planetak horrela biraka ikustea. Ez daude guri begira. Askotan gertatu daiteke planetak horrela biraka baldin badaude, guk albo batetik kantoz ikustea. Eta orduan, ez genuke ikusiko ondo bere izarrari nola ematen dioten buelta. Baina, orain txerakutziko dizuet nola detektatzen diren exoplanetak, nola lortzen dugun jakitea zerbait dagoela izar baten inguruan biraka. Baina ikusten duzue izarraren izena eta exoplaneta guzti horien izena?
izarra da HR zortzi zazpi bederatzi bederatzi, eta planetak dira horixe bera, baina gero B, C, D, E. Vale? Izarretik gertuena dagoena, HR zortzi zazpi bederatzi bederatzi, B. Urrena, C. Urrena, D, eta urrena, E. Eta horrela, dituen planeta guztiak arte. Vale? Izen ofizialak, zientifikoak, guk zientzialariok erabili behar ditugunak horrelakoak dira. Izar bat topatzen den bakoitzean, esaten da, bale, katalogo honetan, HR katalogoan, ze zenbaki da urrena? Baditugu ja 8.788, ba urrengoa izango da 8.789. Vale? Izar horrek planetak dituela inguruan, ba atzetik jarriko dizkiogu izkiak, B, C, D, E eta kitxo. Vale? Orduan, zientifikoki ez da oso originala. Exoplanetak sailkatzen ditugu normalean 4 talde handitan. Vale? Gero talde txikiagoak badaude, azpitaldeak badaude, baina nagusienak dira 4. Exoplanetak izan daitezke lurtarrak. Vale? Lurtarra deitzen diogu gutxi gora bera tamainaz lurraren antzekoa denean edo txikiagoa, eta batez ere harritxua denean, azala daukanean, nukleo solidoa daukanean. Vale? Gero izan dezake inguruan atmosfera edo ez, hori ikusi beharko. Baina gutxi gora bera txikia, lurraren tamaina edo txikiago, eta batez ere nukleo solidoa daukana. Hori baino zerbait handiagoa baldin bada, lurra baino handiagoa baldin bada, deitzen diogu superlurra. Vale? Jarraitzen du harritxua izaten, nukleo bat izaten, baina ia da lurra baino 30 aldiz handiagoa, 130 aldiz handiagoa, 4-5 aldiz handiagoa masan, edo eta bar, eta bar. Eta gero badaude noski, gure planeta erraldoiak bezala, nukleoa ez dutenak. Ze badakizue Jupiter, Saturno, Urano eta Neptuno ez direla harritxuak, ez daukatela nukleo solidoa eta dena gasa dela, ezta? Bale, ba, horrelakoak ere existitzen dira beste izarren inguruan. Batzuk oso handiak, Jupiter eta Saturnoren tamainakoak edo handiagoak, eta horiei deitzen zaie erraldoi gaseosoak, edota badaude Neptuno eta Uranoren tamaina izan dezaketenak gutxi gora bera, gaseosoak, eta orduan Neptuno moduko exoplanetak deitzen zaienak. Vale? Gehien entzuten direnak dira superlurrak edota Jupiter beroak. Ez dakit noizbait entzun duzuen hot Jupiter bat topatu dela. Horrek esan nahi du tamainaz Jupiterren modukoa dela, gaseosoa dela, baina oso bero dagoela. Bere izarretik oso gertu dagoelako. Vale? Ze, karo, gauza bada ze tamaina daukaten, 4 talde, baina gero egon daitezke bere izarretik oso gertu, eta beraz, temperatura altuan egon, edo urrunago egon eta hotzago egon. Gaur egun topatu dira ia 6.000 exoplaneta, baieztatuta. Ze badaude beste 9.000 baieztatuak izateko zai. Ez da nahikoa zientzialari batek esatea exoplaneta bat topatu dut. Eta bere probak ematea, artikulu zientifiko bat idatzita. Beharrezkoa da beste zientzialari batek edo beste talde batek esatea, bai, arrazoi daukazu. Vale? Verifikatu egin behar da, egiaztatu egin behar da. Orduan, egiaztatuak ditugu ia 6.000. Eta egiaztatuak izateko zai beste 9.000. Hau da, guztira 15.000 exoplaneta topatu ditugu beste izarren inguruan. Gehienak, 175, trantsitoen metodoa erabilita. Zer da trantsito bat? Nik izar batera begiratzen baldin badut, exoplaneta bat daukana inguruan, baina exoplaneta horrek bira ematen du plano horizontalean, hau da, nik izango nuken ikuspuntua horrelakoa baldin bada, nik egin dezakedana da, nire detektagailuekin izar horretara begiratu eta izarrak igortzen duen argi kopurua neurtu. Exoplaneta aurretik pasatzen zaion momentuan, exoplaneta nahiko handia baldin bada, izarretik iristen zaidan argia gutxiago izango da. Ze exoplanetak argi hori blokeatu egiten du edo itzala egiten dio. Argi kurba horiek lortzen ditugunean eta horrelako salto bat daukatenean beherantz, hori da trantsitoen metodoa eta horrela dakigu
planeta bat egon daitekeela hor. Argia jesten deneko zulo edo salto horren arabera, jakin dezakegu zenbat denbora behar izan duen bere izarrari buelta emateko, eta jakin dezakegu ere zenbat argi tapatu duen, beraz bere tamaina. Vale? Ez dugu jakingo exoplaneta horri buruz gauza gehiegirik, baina bai bere tamaina eta zenbat denbora behar duen bere izar horren inguruan bira emateko. Beste metodo bat, abiadura erradialak erabilita. Berriz ere, gure ikuspuntua baldin bada izarraren eta exoplanetaren planotik, egongo da puntu bat orain bezala non planeta urruntzen ari den gugandik. Eta egongo da beste puntu bat, orain bezala, gugana hurbildu egiten dela pixkat. Bere ibilbide horretan, batzutan gugandik urrundu egiten da eta bestetan gugandik gerturatu egiten da. Pixkat, behintzat. Konturatu zarete noizbait, ambulantziak edo polizia sirenak ezberdin entzuten direla gugana hurbiltzen direnean edo gugandik urruntzen direnean? Doppler efektua entzunda daukazue? Ez, bueno, baina ambulantzien sirenak ezberdin entzuten direla, bai, ezta? Ba, soinuari gertatzen zaion moduan, argiari ere gertatzen zaio. Eta orduan, objektu bat daukagunean gugandik urruntzen, orain bezala, jasoko dugun argia urdinagoa da. Maiztasuna handiagoa da. Gugandik hurbiltzen ari denean, argi hori gorriagoa da. Eta uhin luzera moteltzen da, frekuentzia motentzen da. Hori neurtuta, jakin dezakegu ere, hor badagoela zerbait, izarraren inguruan biraka, exoplaneta bat. Eta gero, badaude beste metodo pixkat zailagoak, oso exoplaneta gutxi detektatzen dira horrela, baina, bueno, fenomenoa oso presente dago unibertsoan eta aipatuko dut. Lente gravitazional efektua entzun duzuen noizbait? Ez. Demagun, horratzean daukagula objektu bat, izan daiteke izar bat, izan daiteke galaxia bat, izan daiteke edozer, argia igortzen duena, eta guk argi hori jasotzen dugu. Baina argiaren bidean, eta oraintxe azalduko zaigu lurra planeta hemen behan, puntu urdin hori, argiak bidean topatzen du adibidez, beste zerbait hor ikusten den izarra eta exoplaneta. Nolabait argi horrek, atzetik datorren argi horrek, pasa behar du izar batetik gertu. Erlatibitate orokorraren teoriak dio argi hori ez dela zuzen joango, baizik eta erdian topatu duen izar horren gravitatea nabarmenduko duela, eta orduan argi izpia hor ikusten den moduan okertu egingo dela. Horri deitzen zaio lente gravitazional efektua. Izar bati eta exoplaneta bati gertatzen zaie, baina batez ere masa handiko galaxiei eta bar gertatzen zaie. Orduan, galaxiak behatzen ditugunean eta horrelako efektua ere badago, askoz handiagoa da, askoz erresagoa da detektatzeko, izar eta exoplaneta baten kasuan ez da hain erresa, baina batzutan lortzen da. Eta horregatik badakigu exoplaneta bat egongo dela hor. Ze grafikoan ateratzen zaigu horrelako gorakada bat edo anomalia bat. Eta, bueno, badago lehen erakutsi dizuedan adibidean moduan, zuzenean ikustea, batzutan ikusi daiteke, horretarako izarraren dizdira tapatu egin beharko genuke, badaude instrumentu batzuk koronografoak deitzen direnak, izarraren argia blokeatzeko edo tapatzeko gai direnak, eta orduan batzutan ikusten duzu hor gertu dagoen exoplanetari izarra tapatu gabe ikusten ez dena, izarrak itxutu egiten gaituelako. Baina ja oso gutxi dira horrela detektatzen direnak, eta azken metodoa astrometriarenak, exoplaneta oso handia baldin bada, bere izarra mugitu dezake. Izarrak egoten dira ere zirkulu txikietan biratzen. Exoplaneta oso handia baldin bada, izarrak daukan igidura hori nabarmendu dezakegu. Inguruan dituen beste izar batzuekin distantzia kalkulatuta, ikusiko genuke distantzia horiek ez direla konstante mantentzen, aldatzen direla. Izarra dagoelako pixkat, zirkulu bat, ibilbide bat egiten. Horrela oso zaila da, baina detektatzen dira batzutan
exoplanetak horrelako teknikekin. Orduan, 2022 urtean, abenduan, nazioarteko astronomia elkarteak erabaki zuen 20 exoplaneta aukeratzea, denak izen zientifikoekin, denak James Webb teleskopioak behatu eta ikertu behar zituenak, bai? Eta lehiaketa publiko bat ireki zuen jendeari eskatu zion izen proposamenak bidaltzeko. Nazio Batuen erakundeak aukeratuta zeukan ere, urte horretatik aurrera, 2022tik 2032ra, hizkuntza indigenen hamarkada izatea, hizkuntza indigenak bultzatzeko, hizkuntza indigenak bistaratzeko, eta Nazio Batuen erakundeak euskara hizkuntza indigena bezala hartzen du. Orduan, 20 exoplaneta horietatik bat deskubritu zuten taldean, bazegoen gure lagun bat, Caballero, GJ486 exoplaneta hori topatu zutenen artean beraz egon, eta berak deitu zigun guri, Euskal Herriko Unibertsitateko lagunoi, esanez, aizue, lehiaketa hau dago, euskerak lehentasuna izango du, izen proposamen bat egiten bada euskeraz saiatuko dira hori aukeratzen, orduan zergatik ez dugu proposatzen nik topatutako exoplaneta horrentzat euskal izen bat. Eta noski guk baietz esan genuen, zu hitza berehala okurritu zitzaigun, ze exoplaneta hori superlur bat da, lurra baino pixka eta handiagoa, baina batez ere oso bero dago, 250 gradu zentigradutan dago, eta beraz, uste dugu, zenoski ez dugu ikusi, ez gara araño joan, ez dago irudirik, baina uste dugu bere azalean sumendiak izan ditzakela, laba urtua izan dezakela, beraz, zuaren irudi hori berehala etorri zitzaigun eta exoplanetarentzat zu izena oso azkar otu zitzaigun, bururatu zitzaigun, eta beraz, euskeraz ere badaukagunez esamolde bat zu eta gar aritzea, zerbaitetan zu eta gar nabil da pasioz ari naizela, grinez ari naizela, sutsu ari naizela, eta astronomia zaleontzat gehienetan irudikatzen zaigu horrela, astronomia pasio moduan jaiotako zerbait dela, barduan erabaki genuen izarrarentzat ere gar izena ondo zetorrela. Ze azkenean zer da garra? Gas bat bero-bero dagoena. Zuaren inguruan berotzen den atmosfera hori, aire hori, gori-gori, bero-bero dagoena, eta hori da izar bat. Gas bola bat, temperatura oso altuan. Bai? Abendua zenez, abenduaren 3, Euskararen nazioarteko eguna, oso gertu genuen, eta orduan EITB-ren ateak jo genituenean, EITB-ek berehala esan zigun nahi bai zein ideia ona, etorri, eta irratian, eta telebistan, aipatuko dugu, eta jendeari eskatuko diogu babesa emateko, jende pila bati idatzi genion, eta jende pila batek idatzi zigun guri, 180ek sinatu genuen proposamena, nire izena lehenengo eta beste 180, eta 6 hilabete beranduago, 2023ko ekainean, esan ziguten baietz. Onartu zutela izen proposamen hori, eta hemendik aurrera, ofizialki jarraituko dute izaten izen teknikoak. Zientifikoki guk jarraitu beharko dugu deitzen JG, edo alderantziz, GJ486, bai? Baina informalki mundu osoan ja erabili beharko dute zu eta gar izenak, euskaraz. Eta, bueno, hori lortzen da, ja nolabaiteko esperientzia daukasunean, nolabaiteko kontaktuak dituzunean, eta divulgatzaile lan hori egiten duzunean. Baina, bueno. Orduan, nik nire ibilbidearen eta nire ikerketaren laburpentsoa hemen daukat bukatzeko asmoa. Bakarrik preparatu dut azken diapositiba bat oso laburra, eta oker baldin banago zuzendu, baina bide orokorrena, ohikoena, eta ez bakarra, ze modu asko daude, baina astrofizikaria izateko bide ohikoena da behin lizeoa bukatuta, unibertsitatera edo
hezkuntza goi mailako hezkuntza batetara pasatzea, bai? Espainian gradua deitzen dugun 4 urtetako zerbait dago, zuentzat uste dut lizantz deitzen dela eta 3 urtekoa dela, bai? Eta gero master bat eta doktorego bat. Masterraren iraupena ere ezberdina da Espainian eta Frantzian, baina ikusten duzuen moduan, azkenean bien batura, gradua eta masterra berdina da. Bale? Eta aukerak asko dira. Gradua edo lizantz izan daiteke fizikan, matematikan, ingenieritzan, biologian, geologian, ze orain gero eta gehiago daude astrogeologia, astrobiologia, astroinformatika, gauza asko daude. Bale? Fizika ikastea edo matematika ikastea ez da bide bakarra. Ohikoena da, baina ez da bakarra. Ez dago zertan ere unibertsitatera joan beharrik zuzenean. Egin daitezke aurrena beste ikasketa profesionalago batzuk eta gero pasa. Orduan, ez da bide bakarra, baina ohikoena bai. Bale? Baina, bueno, batura hori bai, azkenean, 8 urte eramaten du astrofizikari bihurtzeak. Eta norbaitek interesa baldin badauka, gogoa baldin badauka, bueno, Frantziako sistema gehiegi ez dut ezagutzen, baina ni prest nago hitz egiteko, aholkuak emateko edo edozein galdera erantzuteko. Bai honi buruz eta bai noski gaur kontatutako guztiari buruz. Beraz, norbaitek galderarik baldin badauka, aurrera, bota. Galderarik edo komentariorik edo zer. Bai, a ber. Esan. Bai. Nola hautatu dudan nire lanbidea. Nik zuen adina neukanean, argi neukana da zientziak gustatzen zitzaizkidala. Matematikak, fisika, kimika, biologia zein beste, baina zientzia numerikoak gustatzen zitzaizkidala, bai? Eta aukeratu behar izan nuenean zein hezkuntza, goi mailako hezkuntza horretan, zein gradu egin, zein lizentzia egin, iruditu zitzaidan fisikak irikitzen zituela gero ate gehien. Eta orduan joan nintzen fisika egitera. Eta fisika egiten ari nintzela, egin nuen lagun bat astrofisika oso gustoko zuena. Eta orduan berak eraman ninduen hitzaldietara, jardueretara, aktivitatera eta bar. Eta hor hasi zitzaidan niri astrofisika gustatzen. Eta ja 3 urte egin ostean erabaki nuen Tenerifera joatera, ze Tenerifen Kanariar uhartetan badago astrofizikako espezialitatea, ez ja fisika, baizik eta fisika barruan astrofisika, eta orduan joan nintzen eta egin nituen. Gero ja Bilbora bueltatu, etxean egoteko gogoan neukalako, eta bar. Baina aukeratu nuen, ja, heldua nintzenean, ja 21 urte nituenean, eta lagun bat egin nuelako astrofisika gustoko zuena. Nik txikitatik ez dut izan astronomia zaletasunik, edo ez dut teleskopiorik izan etxean, oraindik ez daukat, bai? Ez neukan hasieratik pasiorik, baina bai zientziak gustatzen zitzaizkidala. Hori bai nekien txikitatik edo hasieratik. Bai. Bai, ez beti ez. Zen nire lana, galdera da ea gauez egiten dudan lan ala ez. Irakasle lana ez da gauez egiten. Baina astronomia bai. Adibidez, egun hauetan, ari naiz iluntzean eta egun sentian egiten batez ere, zen nire kasuan nik artizarra Venus aztertzen dut. Eta artizarra dago zeruan, iluntzean edo egun sentian, inoiz ez gauerdian. Lurretik eguzkirantz bidean dago artizarra, Merkurio bezala, eta horrek esan nahi du guk lurretik artizarra ikusi ahal izateko eguzkia gertu egon behar dela. Baina ez zeruan, ze bestela eguzkiaren argiak itxutuko gintuzke. Orduan, interesatzen zaigu eguzkia egotea zerumugatik behera eta artizarra zerumugatik gora. Eta hori bakarrik gertatu daiteke batzuetan iluntzean, ilunabarrean, bestetan egun sentian. Orduan, orain, egun hauetan, ari naiz lanean
iluntzean Hawaiko teleskopioak erabiliz, Hawaien badaude teleskopio profesional batzuk, urrungo kontrol remotoarekin urrunetik kontrolatu daitezkenak, eta orduan etxetik edo bulegotik kontrolatzen ditut, baina hori egiten dut, eta gero egun sentian, goizeko 8etan, Espainiako hegoaldean, Almerian, Andaluzian dagoen beste teleskopio bat erabilita, hoiek egun sentian. Orduan, nik gauez, ez hainbeste, artizarra Venus ez delako ikusten gauean. Baina nire kideak adibidez, bai. Eta badaude urtean 3 aste edo, aste bat, otsailean, beste aste bete udaran, eta beste aste bat ja negua sartzen denean, joaten direnak aste betez, hori neurea da, joaten direnak aste betez Andaluziara edo beste teleskopioetara, eta han pasatzen dutenak laneak gauez, noski. Hor, ordutegia guztiz aldatu behar duzu eta ikerketa egiten duzu gauez. Baina gure kasuan, unibertsitatean lan egiten dugunontzat, ez da inerresa klaseak dituzulako, eta orduan kanpora joateko eta gauez lan egiteko, klaseak utzi behar dituzulako, eta bar. Baina bai noski, astrofizikari gehienok, noizbait behintzat, gauean egin behar dugula lan. Bai. Zenbat ordu? Barkatu, ez dut entzuten. Lanean? Kurtsoan zenbat ordu igarotzen ditudan? Irakasten ari naizenean? Edo ez dut ondo ulertu agian galdera oraindik. Klase orduak kurtsoan, guk unibertsitatean, nik irakasten ditudanak dira 3 ordu astean. Nik 3 ordu irakasten ditut astean, baina noski ikasleek 30 ordu dituzte astean. Ez dakit interesatzen zaizun nik zenbat lan egin behar dudan irakasle moduan, edo fisika ikasten ari den ikasle batek zenbat ordu eman behar dituen klasean. Biak. Nik irakasle moduan, irakatsi behar ditut 8 ordu astean. Izan daiteke dena ikasle kopuru bati, edo nahastuta ze. Izan daiteke irakasgai ezberdinetan, talde ezberdinetan. Baina 8 ordu horiek irakasteko prestatu egin behar dira. Klasean egindako aktibitate, ariketak, azterketak zuzendu behar dira. Orduan, irakasle lanak denbora asko eramaten du, eta nire eguneko 7-8 ordu baldin badira lan orduak, 5 edo 6 eramaten ditu, erdia baino gehiago, eramaten ditu irakasle izateak. Gero ikerketa egitea beti da bigarren mailako, denbora aldetik bigarren maila. Orduan, gutxi gora bera 5 irakaskuntza, 3 ikerketa. Ikasleek, noski, nire irakasgaiaz aparte, beste irakasgai batzuk dituzte. Orduan, Espainian behintzat, ikasleek pasa behar dituzte 30 ordu klasean, eta gero noski etxean edo eskolatik kanpo egin behar dituzte lanak, eta orduan hori ordu gehiago da. Baina azkenean nik esango nuke norbait lanean dagoenean bezala, 7-8 ordu egunean sartu behar dituztela. 6 eskolan, irakasleekin edota unibertsitatean, 2-3 etxean gero. Bai. Zein da nire hurrengo helburu edo proiektua? Begira, oraintxe bertan, badago Europako Espazio Agentziak onartutako misio bat Venusera joateko prestatzen. Hau da, proiektua ia aurkeztu da, Europako Espazio Agentziak onartu du, eta hemendik 10 urtetara izango dugu misio bat berriz, Venus inguruan, artizarraren inguruan orbitatzen, birak ematen, eta misioa Europarra izango da. Ni proiektu horretan sartuta nago. Orduan, badakigu ze instrumentu eraman nahi dugun, badakigu ze tamaina izango duen eta ze argi neurtuko duen eta horrelako gauzak badakizkigu, baina oraindik ez dago eraikita, oraindik ez dago fabrikatuta. Eta orduan hori dena prestatu behar da. Fabrikatzen denean probak egin behar dira. Erabaki behar da oso ondo nola joango den muntatuta, ze argi indarrekin eta ze
instrumentu motekin eta den orduan, orain hori prestatzen ari gara. Eta nire hurrengo helburua da benetan instrumentu horiek eta misio horiek oso ondo prestatzea, zebein ara bidaltzen dugunean eta artizarraren inguruan biraka dagoenean, bidaliko digun informazioa hori interesatzen zait. Horrekin gero bai egingo dut zientzia. Orduan, nik nahi dudan informazioa izateko, eta gero nik nahi dudan zientzia egin ahal izateko, instrumentuaren diseinuan eta fabrikazioan sartu naiz, eta proiektu hori aurrera ondo ateratzea da nire hurrengo helburua. Bai? Bai. Zer da ikusi edo obserbatu dudan guztitatik gehien gustatu zaidana edo kutxunena. Noizbait ikusi duzue begibistaz, instrumenturik gabe, teleskopiorik gabe, noizbait ikusi duzue begibistaz gure galaxia esnebidea argirik ez dagoen leku batetik, hau da, mendipuntatik, hori. Ze, ohituta gaude, gure egunerokotasunean zortea baldin badaukagu, galaxia ikusten, pixkat, izar gutxi, nolabaiteko hodei ilun bat bezala ikusi daiteke horrela luze-luzea, baina gutxi gora bera, ez oso ondo. Leku ilun batetara joaten zarenean, mendira joaten zarenean, inguruan herririk ez daukasunean, argi kutsadurarik ez daukasunean, baserririk etxerik ez daukasunean, mendian galduta zaudenean, ikusten da pila bat. Ikusten da 100 aldiz izar gehiago. Ikusten da gure esnebidearen zentro hori, hodei ilun bat bezala ikusten den lerrori, oso iluna, oso argi. Eta hori lehenengo aldiz ikusi nuenean, Kanariar uhartetan nengoen ikasle moduan, baina gelditu nintzen, harrituta benetan, ze ez nuen uste horrela izango zenik. Hortaz aparte nire lanean, ja lanerako ari naizenean, noizbait gertatu zait zuzenean ikustea, Jupiterri begira ari ginenean gure lanak eta gure zientziak egiten, pantailari begira geundela meteoro bat erortzea zuzenean. Espero gabekoa da, hori ez dakizu noiz gertatuko den, eta hori ikustea, bizitzea, kasualidadez hori harrapatzea, hori ere gustatu zitzaidan. Bai. Besterik. Bai. Zein da nire lanaren akatsak, edo alde txarrak? Ordutegia. Ze nire lana berriz irakasle eta ikertzaile denez, askotan, batez ere behaketak egitera goazenean, ordutegiak ez dira bateragarriak. Irakatsi behar da egunez, ikertu behar da gauez. Baina, hori kenduta, guk ez daukagu ordutegi finko bat, 9etan sartu, 5etan irten. Orduan, astronomia normalean, astronomia egiten dugunok, pasioz egiten dugunez, gure gustokoa delako, azkenean egiten dituzu ordu gehiago. Eta nik egiten dut azkenean, behar dudana baino lan gehiago. Nire kontratuak esaten didana, baina lan gehiago, asteburuetan ere bai. Eta horrek gero bizitza pertsonalean batzutan ondorioak ekartzen ditu. Orduan, disiplina handia behar da ordutegiak ondo mantentzeko eta lan flexibilitate hori ondo kontrolatzeko, eta nire naiz gai. Orduan, nik hori gaizki eramaten dut, eta hori da nik okerren ikusten dudana. Baina bestela, astronomia aldetik gozada bada. Irakastea ez hainbeste agian, baina astronomia bai. Bai. Ikerlariak ondo pagatuta gaude, ez. Horrela, orokorrean esan da, ez. Ikerlari esaten dudanean, egia da nik normalean pentsatzen dudala ikerlari publiko batean. Erakunde publikoetan, unibertsitateetan, ikerketa zentroetan lan egiten duenak. Eta horiek ez daude ondo ordainduta. Ez Espainian, ez da Frantzian ere, baina Frantzian hobeto, bastante hobeto. Gero ja izan zaitezke ikerlari zentro pribatuetan. Astronomian ez da ohikoa, ze astronomia gehiena egiten da erakunde publikoetan. Adibidez, Europako Espazio Agentzia, Frantzian badago CNES, Centre National d'Etudes Espaciales,
Espainian badago bestea, orduan, horiek publikoak dira, eta horiek ez dute hain ondo ordaintzen. Baina egin dezakezu lan zentro pribatu batetarako, adibidez, ingeniaria aeronautikoa baldin bazara. Hori bai dago ondo ordainduta. Baina bestea ezain beste. Baina normalean esaten den moduan, zientzialari gehienok egiten dugu lan gustatzen zaigun horretan. Orduan, pixkat baloratu behar da dena. Bai, hortik ikusi dut eskua? Bai. Bai? Bai. Ni naiz gutxi horietariko bat, neska gutxi daude astronomian, eta ni saiatzen naiz gaur bezala jendea animatzen eta hitzaldiak ematen, eta bar. Zergatik den? Auskalo. Niri iruditzen zait, ohituta gaudela ikustera, bai telebistan, bai irratian, bai aldizkarietan, astronomia hitz egiten duten gehienak, edo zientziaz, orokorrean gizonak izatera. Orduan, adibideak, ereduak falta zaizkigu. Gaztetan ikasten ditugunean zientzialariak ikastolan, gehienetan dira gizonezkoak. Einsteinek egin zuen hau. Planckek egin zuen beste hau, eta denak dira, ia denak gizonezkoak. Zuek gaur egun zenbat emakume zientzialari ikusten dituzue edo irakurtzen dituzuen zuen ikasgaietan? Bat, zein? Marie Curie. Jazta. Ez da ia beste inorra aipatzen. Eta egon badaude. Orduan, nik uste dut erru handi bat, zati handi bat horregatik dela. Falta izan delako emakumeak bistaratzea. Noski, historian zehar, gutxiago egon dira emakumeak ez dutelako leku berdina izan eta askotan ez zitzaielako utzi gizonek egiten zutena egiten. Baina badaude emakume batzuk egin zutenak eta gauza asko lortu zituztenak, astronomia aldetik adibidez, badaude kasu oso bereziak, Ingalaterran emakume talde bat osatu zen, izarrak neurtzeko eta katalogatzeko. Irudiak ateratzen zituztenean teleskopioarekin, Harvardeko teleskopioarekin, emakume talde bat zen, irudietan izarrak banan-banan kontatu eta katalogatzen zituztenak. Eta lan hori egin zenean, zeini eman zioten saria, zeini egin zioten eskertza, zuzendariari gizonezkoa zena. Orduan, kasuak badaude eta bistaratu behar dira. Eta hortan gabiltza batzuk. Baina, oraindik denbora eramango du horrek. Bai. Nere taldean gertatu diren horrelako injustiziak. Pentsatu nahi dut ezetz. Nirekin ez, nik ez dut nabarmendu horrelako, edo nabaritu horrelako injustiziarik, baina egia da, nolabait nabaritu dudala, telebista etortzen denean edo irratia etortzen denean, ia beti nahi dute hitz egin zuzendariarekin, taldearen buruarekin. Karo, hori da pertsona bakarra, eta da gizonezkoa. Eta agian, ez dakit, albiste bat baldin bada, Saturnoren haizeak neurtu ditugunean, zerbait arraroa neurtu dugula, agian lan hori egin du emakume batek. Baina, kazetariek, irratian eta bar, beti nahi dute zuzendariarekin hitz egin. Eta zuzendaria gizonezkoa da. Orduan, horragian injustizia pixkat hori bai, baina ez dakiden gizon emakume izateagatik, edo zuzendaria nahi dutelako beti. Kontua da, guk gure taldean emakume gutxiago ditugu, fizika ikasten dutenak eta astrofizika ikasten dutenak gutxiago direlako. Eta orduan ja gutxi iristen direlako. Edo hori nahi dut pentsatu, ez dela beste injustizia bategatik. Agian ni ere pixkat itxunago. Bai. Nola, barkatu? Ez dut ulertzen. Gizon eta emazten artean lantxarian desberdintasuna. Lantxarian? Dilgon. Soldatan. Nik esango nuke ezetz, behintzat erakunde publikoetan lan egiten dugunean. Ze zuk lortzen duzu soldata,
kontratu bat lortzagatik zerbait egiteko. Eta hori lortu dezakezu gizon izan da edo emakume emazte izan da. Bai? Ezberdintasuna etorri daiteke ja urteak daramatzazunean. Zeren askotan, gure zientzia honetan, edo gure mundu honetan, lortzen dituzu soldata horren ekstrak. Bale? Argitaratzen baldin baduzu nahikoa, 4, 5, 6 artikulotik gora, ematen dizute ekstra bat. Edota zerbait lortu baldin baduzu, eman dizute ekstra bat, eta horrela. Gizonezkoa izan da, ekstra hori lortzea erresagoa da normalean, aita izaterakoan ez duzuelako etxean geratu behar. Emakumeak ama direnean batez ere, badaukate garai bat etxean egoteko, umearekin egoteko. Gero bakoitzak erabaki dezake asko edo gutxi izan. Eta orduan, garai horretan ez duzunez lan egiten, artikuluak publikatzea atzeratu egiten da. Eta orduan, ekstra hori lortzea, adibidez gizonentzat ohikoa baldin bada, 4 urtetan lortzea, emakumezkoak adibidez 5 edo 6 urte behar izaten dituzte askotan, erdian ama izan direlako edo tabar. Orduan, ekstra berdina da, kopurua berdina da, soldata berdina da, baina batzutan lortzen duzu beranduago, eta orduan, zure karreran gora egitea zailagoa da, ez direalako kontutan hartzen emakume eta gizonen arteko ezberdintasun batzuk. Baina, pixkanaka eta poliki gero eta gehiago hartzen dira, eta ja denbora hori, ama izan zareneko denbora hori adibidez ez da kontuan hartzen, eta orduan ekstra hori lehenago lortu dezakezu, eta neurriak badaude eta gero eta gehiago. Baina gehiago da ezberdintasuna horregatik, noiz lortu ekstra, soldata oinarrizko dirua, baino hori berdina da. Nire esperientziagatik behintzat, nik ikusi dudanaren arabera. Besterik. Sinisten dut astrologian. Erantzun luzea edo erantzun laburra nahi duzu. Ni jaio nintzenean Marte non zegoen eta Venus non zegoen horrek nire izaera ezaugarritzen du? Ez. Ez dut sinisten astrologian. Baina bai sinisten dut psikologian. Eta astrologiak askotan nahastu egiten du psikologia. Hau da, nire ikasle bat, nire lagun bat etortzen baldin bazait eta esaten baldin badit lan zail bat egin behar dut, proiektu batean sartu naiz eta oso zaila da, ez dut egingo, burumakur dago ustez ez duela ondo aterako, eta nik animatu dezaket, ez? Eta bai neska aterako duzu, lagunduko zaituzte, hau eta beste eginda, eta nik emandako animo horiek lagundu dezakete nire laguna, azkenean proiektua aurrera ateratzea, bai? Hori astrologiarekin ere gertatu daiteke. Norbaitek uste badu, tarotak esan didalako gaur egun hona eukiko dudala, animatuago baldin badago, zoriontsuago baldin badago, eta gaurko eguna zoriontsuago hartuko badu, ziurrenik gauza hobeak gertatuko zaizkio. Eta orduan pentsatuko du, tarotak esandakoa bete egin dela. Orduan, ez dut astrologian sinisten, ez dudalako sinisten tarotak esaten duena, edo Marte eta Jupiter hemen eta han egoteagatik zerbait gertatuko dela. Baina bai sinisten dut, norbaitek uste badu hori gertatuko zaiola, nolabait psikologia horrek zure jarrera aldaketak, aktitude aldaketak ekarri dezakeela onura. Hori da erantzun luzea. Erantzun laburra ez.